Aurkezpen bat egingo du. Arranoa hegaztien familiako da. Tamaina ertaineko animalia da, gorputzez beltz kolorekoa da. Argala eta gogorra da. Belauri txikia ditu. Lepo laburra du. Buru txikia du eta bi hanka estu ditu. Mokoa ertaina eta zorrotza du. Bi hego luze ditu eta gorputzean lumak ditu. Basoan bizi da eta animalia txikia jaten du.